Antxoni Galde, makeaja, etxaldea hogeita hamabostetkarako, pentseetkarako etxalde bat, ardiz nagunekin, biologikoana, eta ondoan behi gorriak izen zen. Beraz bai, hemen biologikoan naiz pasatu nintzen 2019an, zelo bio kontratuarekin naiz, jarrai baita zentroko genetizenarekin itzartzen dugu marrotipi batzu, rekuperatzen duzena etxaldetan, hiru edo lau urte guziz, dependu urteak. Horiekin egiten dut argaltzia. Aldiz nik nire marrotipiak ateratzen direla izonomikak, saltzen dut denak. Dut etxekotik atxikitzen, hori da odola berritzeko. Eta gero dotzena bat berritut heldu, eta gero heldu dira beti gaztek bideretik. Eta marro bat atxiko dut hiru urte gehiago. Eta martxan da, momentuan hasteko martxan da, eta gertze egiteko duela. Genetika lantzeko tresna bat, zentroarekin, beti hori ezagutu dut instalazioa geroztik, aita sartia zen dela bulta bat. Eta ardien segitzia, jakiteko sustutzen kendu behar den. Badituzu ardien dako datuak, adibidez, indexak, metraja eta dena. Eta horrez gain ere jakitela duzu, egon denez urte pare bat ezantzu edo gara. Hemen konkretuki da kontrola. Kontrola egiten dugu sei aldiz. Gero bada erratiak ere notatiak dira, gazten erratiak. Gero denak helduko gora, baina nik hemen minatzen, beraz, gero segipen bat, berriak, nola pasten den, ekografia, klasikoa, gero nik genetikak nik atximaiten dut permititzen dola, pixka bat nahi duzun sistema eramaitea. Nahi baita edo usatzen dituzu ardiak haien mugarat, baina haien potenziala erakusteko, edo eramaiten duzu beste sistema bat, ekonomikoki biltzen dena, martxan dena ere, eta genetikak permititzen du pixka bat nahi duzun manera lanian hartzea eta emaitzak urteak giberetik. Dute ardiak hor dira prest emaiteko, eta gerozu pixka bat nahuzu maneran bazkatzen edo eramaiten dituzu. Izan dadin egon ezpentze eta urte guztian, eta izan dadin mendiarekin ere. Nintzatuko nizen kasuaz, burugogiaz, nik genetikan hasteko konsientzia badut. Martxan da, orain gainera genomikarekin alere duda eniz baztertia dira. Naiz eta ekonomikoki barden pausua egin, alere ez nian atxemaiten da eta ardietan. Batzuendako hastapeneko duda balin bada ekonomikoa, hastifiteken dua da.